Munstroek ere hortza garbitzen dituzte. Gutxi gora bera zure tamaina nuenean, lotsagarbe samarra nintzen, eta gorroto nuen hortza garbitzea. Ez nituen hortza garbitu nahi. Zertarako, bai aspergarria. Gurasoak niko mentzitzen saiatzen ziren. Hortzen maitagarri bati eta sagu bati buruzko historia kontatuz. Ezagutu alduzu inoiz munstro bat? Niretzat munstro beldurgarriena dentista zen. Beldurra nion, gauza bat gertatu zitzaidan arte. Gau batean, bainugela nengoen, ez nituen hortza garbitu nahi. Uste nuen bakarrik nengoela, baina bat-batean nire atzeko plastikozko gortina mugitu egin zen. Ah! Munstro bat! Benetako munstro iletsu bat! Dutxan, hortza garbitzen! Inork ez zidan sinetsi, gurasoak bainugelara bidali ninduten, berriro hortza garbitzera. Hurrengoan asmatu aitzakia hobea. Dutxako gortina zabaltzeko kemena bildu nuen. Antxe zegoen bainuontziko zuloan, ikaratuta ni ikusi ondoren. Kaixo, esan nion apeka. Epa, erantzun zuen. Jada ez zidan beldurrik ematen. Zergatik ari zara hortza garbitzen, galdetu nion. Nik gorroto dut, hortza garbitu behar dituzu, bestela gorriak ikusiko dituzu. Erantzun zuen, keskarpegia jarrita. Dutxatik irten eta nire alboan eseri zen. Monstro guztiek garbitzen dituzte hortzak, baitza itxusierak ere oso garrantzitsua da. Izagutzen duzu, oi azpeko monstrua, haren hortzetako eskuela, aurren ia. Eginda dago aurren ia, leon, baita horregatik dago, bete azpian erortzen diren. Iak biltzen, haren hortzoiak oso delikatuak dira. Ezagutzen duzun esaintzirako monstrua, gutxienez egunean 3 aldiz garbitzen ditu hortzak, eta hortz pila bat ditu. Gnomoak kontratatu behar izan zituen, bigarren hortz lerroa garbitzeko. Izan ere, bigarren hortz lerroko hortzak puntazorrotzak dira, eta maizago zikintzen dira. Zutuko monstruak ere hortzak garbitzen ditu. Hortz bakarra edo, ongia goizero, eguerdero eta gauero garbitzen du. Gutxinez 2 minutuz oso lentituta bete. Ez du ezertarako denborarik baina elere. Baina bada beste monstro bat, haren beldurgarriagoa. Hobe da monstro hori zugandin urrun edukitzea. Ohartarazi zidan monstroa. Ezin du sinetsi, erantzun nuen. Oheazteko monstroa baino beldurgarriagoa? Bai, asko zokerragoa, zera du izena? Txantxar monstrua, itxurra txarmanta du, eta oso txikia da. Baina bere da, okerena, ara, eta ona ibiltzen da, mailu txiki batekin, hortz bela. Monstruen hortzak, aurren hortzak, hilduen hortzak, animalien hortzak. Eta behin aukeratzen zaituenean hortz zenuena ere. Pitzatu, zulatu eta ondatu egiten du. Hortzak babesten dituen uzkutua zuntzitzen du. Orduan, hazten dira, menak Baina txantxar monstrua, zugandi urrun eduki dezakezu. Erraza da, garbitu hortza goizean, eguardian eta gauean gutxienez 2 minutu. Ez ahaztu, erabili hortzetako pasta, magikoa baita. Hortzetako pasta ezi ikusezina bat sortzen du, hortzen inguruan, hortza babesteko. Edan esnea eta jangazta, hortza sendatzeko. Jan fruta eta barazki gordinak, hortza sasoi honean edukitzeko. Ez jango zokirik, ez da litxarrerik ari ere, hori da zaiena. Eta hori guztia aski ez badago txantxar monstruak garaitu dezaken norbait, dentista. Ez, dentista ez, ura da benetako monstrua oiukatu nuenik. Inondik ere ez, sekretu bat kontatuko dizut. Dentistak maskara bat jazten du, arraska eginez. Txantxarrak kentzen dituen bitartean,
haiek ezagutu ez dezaten. Superheroi bada! Tira bai, baina hala ere hortza garbitzea oso aspergarria da. Erabili irudimena, ez aspertzeko. Hortza norbaitekin batera garbitu ditzakezu. Hauts monstruoek egiten duten bezala. Dutxan zaudenean garbitu ditzakezu, ni bezala. Edo kanta baten erritmoa. Dantzan zabiltzanean. Besaulki monstruoaren antzeran. Edo bestela garbitu ditzaket ilunpeko monstruak bezala. Katu, ipuina bukatu.